LH-zein gizagorputza lantzen ari garen ez, aukera paregabe ikusten genuen gure ikasleoi bat Aritz Goikotxea ikastolara ekartzea BBB-a, hau da, bihotze biriketako bizkortzearen ikastaroa ematera, bere eskutik jaso aldugu, ikasle ohia denez, berari ere gustatzen zaio hona etortzea, eta aukera paregabe ikusi genuen LH-zein ikaslei ikastaro hori emateko, eta gero horretaz gain irakaslei ere bai. Orain dela 9 urte amaitu neban hemen klaseak ematea, amaitu neban batxilergoa, eta gero egin neban goi mailako oroitzapen zikloa, eta gero azkenean egin neban baita ere magisteritza. Orain nago amaitzen ja laugarren maila. Hori pizkat lehen sosteneko itoa, nolako BBB egiteko, bihotzeko bizkortze hori nola egitea, eta hori, oso divertigarria izan da, praktika teoria eman dugu, eta baita ere praktikara eraman dugu teoria hori.